zure gaztaroan maristetan zelan egiten zenuen zure lagunekin euskeraz edo... Ba, lagunekin asko euskeraz. Bueno, behizatu baterako... gogoratzen az gero komerzio egin abenien, lehen gurtien, hermano Pablo. Guak, esken kizien euskeri, kizienik, bera euskaldun esan, euskaldun den nafarra, bera zaingoa, atezkoa, atez ibarrakoa. Eta, gero, txamber, txamber esatu zin, hermano Ignacio Larrañaga, txamber lan, asko ikiarra esan, karlista, baina euskaldun peto-petoa. Nik uste, represiñue maristetan ez zegoela inbeste, esango neuke, Bueno, irakarlien baitan egongo zan.